Amets baten gauzatzea Albaola elkartearen zat. San Juan baleontzia uretan murgildu dute arratsaldeuntan Pasaiako portuan. Urrats historikoa 16. mendeko Euskal Ontziunen erreplikaren eraikuntzan. Goizuntan azken prestakuntzetan topatu ditugu elkarteko kideak. 11 urte hemen lanean, gila jarri zenetik, eta benetan oso unkituta gaude danak. Itsasontzia hau Euskaldunek bale iziarekin bizitu dituzten abenturen lekuko da. 1565 Kanadako uretan ondoratu zen eta arkeologo batzuek 60. hamarkadan berriz aurkitu zuten. Sekulako desafioa, Xabier Agote Albaolako zuzendariari berreraikitzeko gogoa piztu zitzaion. Irakurketa baten ondorioz, National Geographicek aurkikuntzaren berri eman zuen eta orduan niri horrek bizitza aldatu zian. Baleontzia metodo tradizionalekin eraikia izan da, Xabier Agotek 10 urtez unen osatzen ibili diren zurginak eskertu ditu. Taldea osatu behar izan da eta formatu behar izan da hainbat alor ezberdinetan, behan gero bide lagun asko izan ditugu, hor voluntario asko, baina garia oso deigarria da, ze urrutitikan etorri dira asko. Etorri dira Koreatik, Japondik, etorri dira Estatu Batuetatik. Eraikuntza ez da bukatua, aingurak eraiki eta baleontziari mastak eta belak ezagri beharko dizkiote orain, garaian egintzen bezala, Kanadaruntz nabigatzeko asmoa dute 2027an.